Ni etorri nintzen honia 1978an. Orduan, urtutik hemen nago. Ni goratzen naiz, gazteekin honitzelien, antolatu genuela hitzaldi bat Alkoholikos Anonimos. Eta arrakasta mundia izan zuela. Jende asko etorri izan, eta oso gauza polita izan zen. Eta gero baita ere gogoratzen naiz, irten genuela, Gaboneko giro horretan, gazteekin neskak eta mutilak kantatzea kaletan. Eta gero nola etorri izan beste gazte hori, gazteekin ibiltzeko arduradun bezala, ni gelditu nintzen umeekin, katekezian eta eskolak. Ni pasan dituen eskola guztiak, Rotetan zegoen eskola bat, Santa Barba beste bat, geho Oletan eta gaina Oletako oso umeda dondiak egotzen, eta baita ere, geho estainete genuen, geho baita ere Ruiz del Campo, hor bai, urte batzutan honitzen, eta gero azkenean gora junginen, eta goiko eskuela, ez da izena duen, San Jose de Calazara, bai, izan dituen. Eta gero, eta bitartean, ibili naiz, kantukin, umiekin koru bat egin, juten ginen zehara renderina, noiz behiten uste este pixket konsolatzeko eman zigun kopa bat, eta hori zen da nire bizitza. Eta nik gogoratzen naiz etorri nintzenien, nik ikuste dut gaurko altza, bestekin nire demorakoin konparatute, orain jende askoz gehiago dela, orduan baino, orduan, nahi iruditut zain jende gutxio bezala zegoela, orain askoz gehiago. Eta guk doktrinako garai hartan, azkenengo egunean egiten genuen nola esaten da, ospaketa, juten ginen al campo de las pistolas, juten ginen, eta egiten nuen gure futbolakuk eta kontuek eta txokolatada. Eta hori izan da nire bizitza, eta nik urte lehen urteekin oso oroimen posgarria daukat, oso konpondu ginen, bai gure etxeko Juanita eta Bittorenekin, eta beste aldemenok ukine bai.